Kaixo, Ainhoa naiz, eta gaur ingo izue eta abdominal hipopresio gorako saio txiki bat, bai? Etxian iteko eta kirol pixkat iteko, bale? Oso ondo, hasiko gea, etan da, haus gora, belauna flexionatuta, taloia lurian apoiatuta, eta hankastik luretik altxata, bai? Bizkarra, posizio neutrua, mantentze deu kurbatura lombarra, zorbalda belarritik urrunduta, eta eskua jarriko ditugu gerrian altueran, bai? Beti zorbaldak eta saietxak ondo zabalduta, eta imaginatu eskuan gainean pixua da kasuela eta pixu hori eutxin berdezuela, bai? Bale, hasiko gara, hiru arnasketakin, lasai hartuko dugu arnasa sudurretikan, eta hauetik botako dugu. Hori, denbora guzti mantenduko dugu kurbatura lombara. Eta hirugarrengo arnasketan, botako dugu dakona aire guztia. Eta ja, aire gabe gatzen naizenen, mantentza dugu raunean, bai? Alde zuen gehiena, mantenduz beti kurbatura lombara, abdominala indartu ite dugu sartze dugu barrua eta gora, bai? Pixa guantatuko bazen duen bezala, mantentze de bor. Eta ia, gehiago ezin deunen aguantatu. Berriro, hiru arnasketak inaztega, bai? Arnaz hartze deu, saie, txetatikan, abdominala ondo rekuperatzeko, bai? Hiru arnasketa berriro. Hori da, eta berriro errepikatuko dugu, hiru arnasketa. Bale, oso ondo. Ba, oain ingo deu berdina, bezua gaituko itugu, bai, ongo beha, ahos bera, ingo itugu, iru arnazketa eskua gerrian altu eran, betire zorbaldan relajatuta, saietxak idegita, eta amnean, hipopresi guaite deunen, bezuak gora eramango ditugu, mantentze du hemen amnea, eta iru arnazketa ite ditugu. Hiru arnasketa bukatutako, bota ire guztia eta apnean besuak atzea. Hiru arnasketa eta apnean berriro bueltatze bea aurrea, bai? Ingo deu, hiru aldiz posizio bakoitzen, hiru buelta, bai? Benga, nerekin, eh? Nerekin batea jungo bea, bale? Benga. Benga, goatu posizioa. Belauna gerrian zabaleran, hankazpi lurretik altxata, bizkara posizio neutruan, zorbalda relajatuta, eta eskuak gerrian altueran, bai? Zorbalda beti lurrian apoiatuta dazkau, eh? Da saietxak ondo zabalduta, bekartitu goiru arnasketa.
Vale. Pues ondo. Ondo guaz. Vale. Ba, oain ja, posizio zaldatuko deu. Jarriko bea. Belauniko. Bai. Belaunak gerrian zabalera. Eta hankeko biatak lurrian apoiatuta. Bai, taloiak kanpoak erakusten ditugu. Bai. Ingo deu. Eskua jarriko ditu berriro gerrian altuera, bai? Bizkara posizio neutruan, zorbaldak belarritik urrunduta eta beti zaietxak zabalduta, bai? Imaginatu eskuan gainean pixua dakazuela eta pixu hori eutxin berdezuela, bai? Benga, eta hemen ingo ditugu. Hiru arnasketa eta amnean besoak aurreak emango ditugu eta botako dugu gorputan pixua pixka bat aurreak, bai? Betire gorputan linea mantenduz, bai? Benga. Hiru aldiz ingo dugu, hiru arnasketa eta hipopresioa hiru aldiz, bale? Eta geroia aldatu ingo dugu. Benga. Hasingo gean nerekin batea, eh? Hartu arnasa. Bale, oso ondo. Bale, oa ingo dugu. Berdina, ingoitu hiru arnasketa lekuan, eta hipopresioa besu hankak aurrean mangoitugu, hankak bat aurrea, eta besuak gora luzatzen dugu, bai? Bota gorputa pixua aurreaka, estutu ondo abdominala, eta eskuakin bultza goraka, bai? Imaginatu pareta dakazuela eskuan gainean, eta pareta hori eutxin berdezuela, pareta erori gabe, bai? Ingo dugu. Ungo gea, aldatzen hankaz, hiru arnasketa, eskubiko hanka aurrea, bueltatu hiru arnasketa, hipopresiboan eskerriko hanka aurrea, hola, hiru aldiz hanka bakoitzakin inez, bai? Benga, presta, hasiko gea, goatu postura belauna gerrian zabaleran, bizkara luzen, zorbaldak belarritik urrunduta, eskuak pentsillon, bai, pixkat indarra inez, bai? Benga, hasiko gea, nerekin batera, hiru arnasketa.
Vale, oso ondo. Hacemos guas. Bai? Vale. Ba, bai, jarriko gara laguanketan. Jarriko ditugu eskuko bihatzak elkarri deira. Eskuak sorbaldan altueran, belauna gerrian zabaleran. Hankeko bihatzak lurrian apoiatuta eta taloia kanpoa begira, bai? Bizkara bere posizio neutruan, ondo luzatuta, eta sorbaldak belarritik urrunduta. Bale, ingo deu. Hiru arnasketa lekuan, eta unean, emango deu gorputzan pixua aurreaka, bai? Eta mantentze deu hor hipopresibua, sartu ondo abdominala hor eta eutxi. Bueltatu. Hiru arnasketa, eta unean berriro, aurrea, bai, bizkarra denbora guztin, luze mantentze deu, eta inindarra abdominala gine. Ingo deu, hiru aldiz, hiru hipopresibo, bai? Benga, hasi ingo gea, benga, hasi arna sartzen. Oso ondo, ba bukatzeko, ingo deu, posizio berdinen, bi arnasketa bai, bi arnasketak inberaz, hipopresiua eta gero, rekuperatu ondo, bi arnasketak lasai, bai, ingo deu, sei aldi, sei errepikapen, bi arnasketa lekuan, eta amnean botatze deu ipurdila atzea eta flexionatu ditugu kalonduak eta hemen ite deu hipopresiboa mantendu bizkara luze zahietxak eta ukalonduak ondo irekita bai bueltatu bi arnasketa eta hipopresiboan atzea sei aldiz bai? Venga, guazen, hasi arnen arnasa.
Oso ondo, ba, luzatu godu pixka bizkarra, venga, eman eskua.